Aurton erabaki dugu ekintza moduen Oskar Andresen film labur bat proiektatzea, Sonrisa deiturikoa. Erabaki dugu hori aurtengo lemarekin oso lotuta dagoelako, eta bertan adierazi nahi da zelan emakume askok noizik behin auki daben egoera bortitz bat adierazten da bertan, eta erakutsi nahi da oso gizarte matxista baten bizi garela oraindik, eta berdintasunera heltzeko bide luze bat dagoela eta asko landu behar dela horren inguruan. Lagun arteanek emakumeekin lan asko egiten du, eta hauen erabakitzeko eskubidearen aldea apostu egiten du. Batez ere, gizarte bazterkerian bizi diren emakumeekin, hauek baitira erabakitzeko eskubide mugatua dutenak. Gure ustez, berdintasunaren gune hau plataforma ezin hobea da, erakunde da entitate desberdinek erakusteko nola lantzen ari diren berdintasunaren inguruko gai hau, eta uste dugu helburua sentsibilizazioa edo kontzientziazioa areagotzea dela gai honen inguruan, eta ahalik eta gizarte berdintsua lortzea da gure helburua.